Arratsaldeon ikusentzule guztioi, San Inazio egunez, hoi bezala urtero bezala Getxoko 73. zirkuitua jokatu da, 18. Ricardo Ochoa memoriala. 10 talde izan ditu irteran, Kultur bakarra Movistar, Pro Conti mailako 4 eta Continental mailako 5, irudietan, Caja Rural, Jonathan Lastra ikusi dugu lehen aldiz, Bilbotarra izan arren. Getxoko zirkuitan izan dugu Delko Marseillere Madrazorekin, eta favorito nagusia Carlos Barberozen, irudietan Richard Carapaz, Ekuadorko txirrindularia giro ederra egin duen txirrindularia. Entzun ditzagun gaurko protagonisten hitzak. Bai, bere karrera dela, iaz ere oso ondo egin zuen, eta gaur ere oportunitate ona, ikusiko du ze taldea danez, indartxoak, eta Zu nola, giroa egin ostean, orain zer, hemendik horreaz gutegi daukazu? Bai, giro ostean atxen pizkat egin nuen, eta orain, hemen pizkanak astea, eta gero Polonia egingo dut, Poloniatik Inglaterrara, eta ya igual justo urtea pizka bukatzea. Sí, al final es un circuito de casa, un circuito que conocemos bastante bien, aunque creo que han cambiado alguna cosa. Nada, es un final para arriba que en un principio, a principio de año pensaba que igual me iba a costar, pero bueno, yo creo que si estoy convencido de mí mismo, creo que puedo hacerlo bien y creo que puedo estar para ganar y nada, intentaré dar lo mejor de mí e intentar dar otra victoria al equipo. Llegas después de haber estado en altura, ¿no? En una concentración en altura. Sí, he estado con el equipo, unos siguen ahí, otros hemos venido para correr el circuito Getxo y lo que viene ahora. Y si hemos estado en general 3 semanas, yo estuve de 21 días y espero que se note un poco. ¿El rival a batir será Barbero? Sí, sin duda, ¿no? Ha ganado aquí 2 años y un tercer año también creo que podía haber ganado, así que es el gran favorito y nada, intentaremos ponérselo difícil. Bai, sentsazionak izan genituen ordizian eta taldea oso ondo ibili zen eta espero dugu hemen bai etxean aurpegia ematea eta aurrean egotea bai. Zu badakizu zerran hemen podiumaren lehian ibiltzea? Bai, pasen urtean hori aia sartu nintzen podiumean, 4. egin nun, eta aber aurten lortzen dugun. Nola doa urtea zuentzat, Euskadi Fundazioarentzat? Ondo, uste dute aurpegina ematen ari dugula, eta bizkanaka lasterketetan talde moduen pausoak ematen ari gara, eta hemen bukaeran sentsazio negaz geratzen garen. Siendo de Bilbao, es increíble que sea la primera vez que corres aquí, ¿eh? Sí, la verdad que sí. Al final, el tercer año ha costado, ¿no? Hasta el tercer año para poder correr aquí y, la verdad es que con muchas ganas y mucha ilusión. ¿Te viene bien el circuito? ¿Cómo llegas después de la concentración en altura? Pues bien, la verdad es que llego bien. El problema, puede ser igual un poco el ritmo, la chispa, ¿no? Que en altura al final se va perdiendo, pero de forma sé que llego bien y el circuito la verdad es que es algo que me gusta. Es un poco ratonero, con repecho duro, así que por lo menos esperanzas todas. ¿Vuestra baza quién puede ser? Pues la verdad es que es una carrera muy loca, ¿no? Aquí tenemos sobre todo yo creo que Alex, que ya ha corrido en Ordicia, tiene también puntita, y Yanis y Saz. Son gente rápida, que al final picando para arriba se nota y yo pienso que tiene que ser eso, pero es que es una carrera tan loca que al final será un grupito el que llegue y ese grupito lo que se pueda. Está siendo una buena temporada para ti, con el top 10 de Croacia, la Itzulia, ahora en mente la vuelta. Sí, la verdad que un buen año y sí, ese es el objetivo. Ahora por lo menos haré Clásica y Burgos y la vuelta está, me imagino que casi seguro. A ver, si no cambia nada, espero estar ahí. Eta bete-betean asmatu du gaur Jonathan Lastrak lasterketa eroa izan da eta bere iragarpenak bete egin dira. Hoi bezala, mosten zinta mosketa eta 9 eta 4 eman zaio hasiera Arkotxan aurtengo Getxoko zirkuitoko edizioari. Bertan, irteera lerroan 72 txirrindulari izan ditugu. Hona hemen irteera unea, buruan Movistar eta Muriaz, Euskadi Muriaz, euren arteko lehia espero zen, eta hori gertatu da. Ia lasterketa osoan zehar, bi taldeak izan dira kontrolana egiten tropelean, eta Caja Ruralek beste jokamolde bat hartu du, lasterketa nahasteko edo bizitzeko, zailtzeko jarrera, eta ondo atera zaio Eugenio Goikoetxeak zuzendutako taldeari. Berehala
hasi eta erasoak izan dira. 18 kilometro terdiko ibilbideari, 10 itzuli eman behar izan dizkiote txirrindulariek, aldaketaren batzuk izan dira ibilbidean, niminuak lanengatik, eta aurten 185 kilometro bete behar izan dituzte txirrindulariek. Eta honamen eguneko iesaldia, gizon hauek osatu dute, laukotunek osatu du eguneko iesaldia, Burgos taldeko Pablo Torres, Euskadi Fundazioko Juan Antonio López Kozar, Granadako txirrindularia, Caja Ruraleko Justin Oien estatu batuarra, eta Delko Marseille taldeko Nikolai Mikhailov, Bulgariako txapelduna. Lauetan, eskarmentu gehien zuen txirrindularia. Atzean berriz mugimenduak, eta esan bezala, lau txirrindulari izan ditugu, ia lasterketa osoan zehar lau txirrindulari hauek protagonista nagusia. Mikhailov, Bulgariarra, 2015an giroa egin zuen txirrindularia, orduan CCC Sprandi Poloniako taldean zebilen, orain Frantzia aldean ari da, eta atzean Sergio Rodríguez, Euskadi Murias taldeko txirrindularia sekulako lan agindu gaur, tropelburuan, bere taldearen alde, eta benetan lan txukun agindu Nafarrak. Bere atzean Mikel Iturria eta Carlos Barbero hizketan, eta bien bitartean Txomintxuko lehen igoera jadanik lasterketa burua, 2 minutu terdiko aldea izatera iritsi dira, hor izan dira hainbat kilometrotan, kontrolpean izan du iesaldia tropelak, eta aurreko lau txirrindulari hauek oso ondo elkar ulertu dute. Euskadi Fundazioko Juan Antonio López Kozar, protagonista, eta hemen Sergio Rodríguez esan dugu, sekulako lan aginduela gaur, hasieratik, tropelburuan jarri eta erritmoa jarri, Muriasek erantzukizuna hartu du, beraien apustua Jon Aberasturi baitzen, Gasteiztarra, Sierra Nevadan izan da egonaldi batean, altueran, eta ohi denez, zaila izaten da, altueran ibili ostean lehen lasterketan ondo aritzea, baina gaur bere maila eman du Jon Aberasturik azkenean. Movistarrek ere Victor de la Parten bitartez kontrol lanean, Muriasen atzetik, hori espero zen, Euskadi Murias eta Movistarren arteko lehia, eta bien bitartean bidea egin dute lau txirrindulari hauek, Caja Ruraleko Justin Oien, estatu batuarra, 23 urteko estatu batuarra, iaz Ronalpeko turrean etapa bat irabazi zuen, eta gaur presentzia eman dio Eugenio Goikotxaren taldeari iesaldian atzen berriz. Lasai, kontrolpean zeukaten iesaldia, 2 minutu terriko aldea izatera iritsi dira, baina hortik apurka jeisten joan da, eta ia azken aurreko itzuli arte, minutu terriko aldea izatera iritsi dira. Euskadi Fundazioa, Juan Antonio López Kozar, Granadako txirrindularia, Orriziko klasikoan 6. sailkatu da aurten, benetan denboraldi ona burutzen ari da, eta Portugalgo sari nagusian 9. iaz Euskadi Fundazioarekin afizionatu mailan, seguran, bilasana hemenan, eta Nafarroako itzulian gailendu zen, baita etapa bat irabazi zuen, Nafarroako itzulian Juan Antonio López Kozar, txupetilok, txupe, moduan ezagutzen den txirrindulariak. Atzean, Jaime Castrillo, planta honeko txirrindularia, lanean jarri du Jose Luis Jaimerenak, aldea jeisteko, eta gertutik zeintza lanean Euskadi Murias, gaur Xavier Murilen aginduetara, ibili dira Euskadi Murias taldeko txirrindulariak. Atzean lasai hartu dute eguna, aurrean berriz ondo elkar ulertu dute, eta hor López Kozarren da Pablo Torresen arteko lehian, mendiko sailkapenari begira, esprinean, eta azkenean helburua López Kozarrek lortu du, izan ere Euskadi Fundazioko
txirrindulariak eskuratu behi du mendiko sailkapeneko garaipena. Gaur podiumera igo da Euskadi Fundazioa Jorge Azantzaren taldea. Benetan maila ona eman du gaur talde laranjak. Eta hau zapore onarekin bukatu du lasterketa. Jorge Azantzaren taldeak. Caja Rural, aurten Getxora iritsi artean 3 garaipen zeramatzan, 5 ordea Euskadi Muriasek, sekulako sasoia burutzen ari da Jon Odriozolaren taldea. Argoiko itzulian 2 etapa lortuta, Mikel Bizkarra eta Jon Aberasturiren bitartez, Norvegiako turra irabazi zuen Edu Pradesek, eta gero etorri ziren Julen Irizar eta Ziril Barteren garaipenak. Paulo Torres, Burgos BH taldearen zateztira garairik onenak. Gaur jakinda, Sergei Mamikinek kontratua eten duela Burgosekin. Iazko erorikoaren ondoren ez da osatu guztiz errusiarra, eta ez du aukerarik izan jarraitzeko, eta kontratua eten dute. Eta gainera, hori gutxi balitz, Ibai Salasen eta Igor Merinoren kasuak daude. Behin-behinean zigorra bere hortan utzi diote Ibai Salasi, baina ez dira garairik onenak Burgos BH-rentzat, eta ikusi beharko da ia zer gertatzen den bueltako gonbidapenarekin. Bien bitartean atzean Rafa Valls lanean Movistarrentzat, Carlos Barberorentzat. Barberok 2 aldiz irabazita dauka Getxoko zirkuitua iaz urrenez urren, eta 2014an Euskadi Fundazioarekin Burgosko txirrindulariak 2 irritan irabazi du lasterketa hau, eta beste horremeste egin duen beste txirrindulari bat, Euskadi Fundaziotik, Euskalteletik garotako Juanjo Lobato da. 2013an azkena lortu zuen Euskadiren azken garaipena Getxon. Juanjo Lobatok, eta aurretik Andaluzia taldearekin eskuratu zuen euria ere egin du, eta horrek arriskutsu jarri du zorua, eta jaitsieretan tentu handiz ibili behar izan dira txirrindulariak, eta erorikoak ere izan dira. Zorionez ezer larririk ez, baina erorikoa izan dutenetako bat Burgos BH-ko Diego Rubio izan da. Kataluniako boltan 2. salkatu zen txirrindularia. Maximilian Schachmanek garaipen barik utzi zuen Burgos BH-ko txirrindularia. Itzuliak aurrera joan ala, aldeak ere behera egin du, baina ieslariek ez dute beraien jardunean etxi. López Kozar, Txupe, Granadako mutila, 24 urte beteko ditu abuztuan, eta gaur benetan lasterketa paregabe egin du, 158 kilometro iesaldian. Iesean eman, eta azkenean aurrekoekin sartzea lortu du. Benetan txalotzekoa Jorge Azantzaren mutilen jarrera. Justin Oien, Caja Rural garaipen aldetik urri aritu da orain arte, bere 3 garaipenak gaur arte, Nelson Sotok lortu zuen lehena Madrilgo itzulian, bigarna Janis Isat, frantziarrak Ronalpeko 4. saioan, eta azkena Rafael Reisek Portugalen, Joakim Agostinoen sari nagusian atarikoan. Garaipen urriak, baina gaur benetan ondo
erantzun dute errepidean, Eugenio Goikotxearen mutilek, beste erabateko estrategia erabiliz, azkenean, beraien helburua lortu dute. Lasterketan hastu, gogortu, Movistarri gauzak zaildu, eta nahasmen hortan, garaile atera dira. Hor da, winner Anakona, Pablo Torres eta Mijailov harrapatuta, azken aurreko itzulian, aurrera joaten saiatu dira Justin Oyen eta López Kozar, baina beraien ahalegina ezerezean geratu da, eta azkenean, Movistarren lanaren ondorioz, bertan bera, geratu da López Kozarren azken saiakera, helmugatik 19 kilometrora. Hortik aurrera zalaparta izan dugu eta protagonista Caja Rural. Movistarrek aginte makila hartu du, erritmo bizia jarri Carlos Barberorentzat. Lan egiteko hor izan dira lanean Pedrero, Anakona, Valls, Richard Carapaz, bera ere, eta hor Carlos Barbero gaurko favorito nagusia zena, Burgosko txirrindularia. Erritmo bizia atzean Euskadi Muriasko Mikel Iturria, Jon Aberasturiren alde lan egiten, Euskadi Muriasek pasail jartzea espero zen, baina azken kilometrotan protagonismo guztia Caja Ruralek hartu du, eta zalaparta sortu du Eugenio Goikotxearen taldean. Lehena, Fabrizio Ferrari izan da, uruguaitarra. Metro batzuk hartu, eta aurrera egin du. Movistarrek ez dio utzi joaten. Eugenio Goikotxeak azken metrotarako bi bala zituen, bat Alex Aramburu eta beste Jonathan Lastra, horrek ezin zuten mugitu tropeletik, bai ordea gainontzekoek apur bat Movistarren kontrol lan hori zailtzeko. Eta hor da Fabrizio Ferrari, uruguaitarra. Eta hemen Pedrero, Anakona, Valls, Carapaz eta Carlos Barbero. Ezerezean geratu da azkenean Fabrizio Ferrariren ahalegina, baina Caja Ruralekoek ez dute amore eman. Benetan azken kilometro biziak izan dira. Kontrolpea nahi zuen dena Jose Luis Jaimarenaren taldeak, baina ez du eraso festa hori geratzerik izan. Atzean lanean Richard Carapaz, Ekuadorreko txirrindularia, eta hemen Fabrizio Ferrari, Richard Carapaz, hiruan bikain aritu den txirrindularia etapa bat irabazita, eta orain badirudi ez duela buelta egingo. Fabrizio Ferrari harrapatu duten unea, eta gero eraso festa gehiago iritsi dira, eta protagonistak Álvaro Cuadros eta Miguel Ángel Benito izan dira. Onamen azken aurreko igoeran jadanik, lasterketa buruan lanean, tropelean Pedrero, Antonio Pedrero, bazirudien Movistarrek ez zuela zailtasunik izango, baina hor da Álvaro Cuadros txomintxuko igoeran, arkotxara bidean, erasoa jo, Richard Carapaz bere atzetik atera da, eta metro batzuk hartu dituzte. Hor, Ekuadorko txirrindularia kontrolanean, errelegu askatuz Álvaro Cuadros, baina ezer esan geratu da saiakera hori, hitz egiten Valls eta winner Anakona. Bazirudien bakia izango zela tropelean, baina ustel gertatu dira. Hor Carlos Barbero favorito nagusia, berarentzat igoera aproposa, amaiera ezin hobea, hirugarrenez getxuko zirkuitua irabazteko, baina Caja Ruralek ondo jokatu ditu bere kartak. Orain Miguel Ángel Benito azken kilometrotan
Movistarren agintea apurtuz. Txirrindulari gaztea. Eta lan egin behar izan du Benito harrapatzeko Movistarrek. Hemen da Benito. Caja Rural protagonista, beste erabatera jokatu du gaur. Eugenio Goikotxaren taldeak azti aritu da. Lasterketan hasten, gogortzen. Ez zuen Movistarren agindupean egon nahi. Eta amaiera ezin hobea izan da gaurkoa Caja Ruralentzat. Hemen Miguel Ángel Benito harrapatu duten unea. Eta azken metrotan ere beste eraso bat, oraingoan Mauricio Moreira uruguaitarra. Benetan bata bestearen atzetik iritsi dira Caja Ruralekoen erasoak. Eta hor tropel txiki horretan, 30 bat txirrindularik osatutako tropelean nahasmena sortu du Eugenio Goikotxaren taldeak. Winder Anakonak lan eskerra egin du azken kilometroetan, baina Carlos Barberok ezin izan du bere taldearen lana errematatu. Azkenean Caja Ruralek lortu du garaipena eskuratza. Hor da Alex Aramburu azken metrotan erasoa jo eta bikain errez gainditu da Ezkioko txirrindularia Barbero, Aberasturi eta Jesus Ezkerraren aurretik. Benetan garaipen handia Alex Aramburuk lortu duena, Jonathan Lastraren zorionak jasotzen, bere ibilbide profesionaleko lehen garaipena etxean, Euskal Herrian. Hor da, Pozarren, Alex Aramburu, maila handiko txirrindularia, 22 urteko ziklista, eta garaipena era honean lortu du nagusitasuna, erabateko izan da gaurko galtzailea Carlos Barbero, bigarren sailkatu da. Etxita zegoen Burgosko txirrindularia, eta hor errepikaldia, garaipena Alex Arambururentzat, bere ibilbide profesionaleko lehen garaipena. Entzun ditzagun protagonisten hitzak. Bai, zait lehenengoa. Hondekan sinistuzen da, baina guztua. Zaitu zarete, azken kilometrotan Álvaro Cuadros Ferrari eta gero zuk erremate bikaine jarri diozu zuen jardunari. Bai, hasieratik Justin horien sartu dugu eskapadan, gero ekipoa, Murias eta Movistar jondiet iraga kontrolatzen, da, azkeneko lau bueltatan ja nola gertu zeren, argi zen utzila jatzen, da, atzetik hasika karrera moitzen, lehenengo bat, gero bestea, eta, azkenen errematatzeko mon izan naiz. Barbero eta Aberasturi aipatzen ziren, baina zuk gainetik egin diezu, Bai, gogokin etorren karreran toko, berez, olako llegada kondo tortezkit, noru gane bai nahiko txukun iblintzen olako antzeko llegada baten, banekin zai izango zela, denun uste lortzeko erraza izango zani, baina, izan lortu dugu da, guztua. Nosotros el equipo ha confiado en ir mucho, igual que el Murias ha confiado en Aberasturi ya contra la carrera, el Caja Rural ha corrido un poco de forma rara, pero mira, al final es el que se ha llevado el gato al agua, que es lo que vale. Sí, al final es para estar contentos. Después del parón llevábamos mucho sin competir, mes y medio, y las sensaciones han sido buenas, ¿no? Después de estar en altura concentrado con el equipo. Y ha faltado un poco, Aramburu lo ha hecho perfecto, yo he mirado a 150 metros atrás, iba detrás de Barbero, y he visto que venía Ezquerra y no sabía ni que no le había visto a Aramburu. Y según he mirado para adelante al de nada han arrancado y he salido y me he enganchado con Ezquerra un poco y nada, he cogido esos metros, Barbera se ha quedado a esa distancia y yo también a unos pocos metros y no, nos hemos quedado a una distancia que no hemos podido recortarle, se han merecido porque según ha arrancado ha mantenido la distancia que ha sacado y justo vencedor. Hortxe da, aurtengo ekitaldiko garaile handia Alex Aramburu Ezkioko txirrindularia, lehen garaipena lortu du profesionaletan, nagusitasuna erabateko izan da esprinean.
Eta gainera, nola ez, lehen Euskaldunare izan dugu. Horra hor, aurtengo podiuma. Goian, Alex Aramburu, bere aluetara bigarren Carlos Barbero, hirugarren Jon Aberasturi, laugarren Jesus Ezkerra izan da, eta bosgarren, 5 segundora, Richard Carapaz, Ekuadorreko txirrindularia. López Kozarrek Euskadi Fundazioarentzat mendiko sailkapena eskuratu du, protagonismo handia izan du gaur. Granadako txirrindulariak bikain aritu da, eta saria jaso du eta talderik onena, nola ez, Caja Rural izan da, gaur, garaipena lortuta, denboraldiko laugarrena lortu du Eugenio Goikotxaren taldeak. Honen bezez, hau eman du gaurko getxoko zirkuitoak eta guraldetik hau izan da guztia. Ondo izan. Los protagonistas, los corredores que han participado y contento y sonriente Eugenio Goicoechea levantando ese trofeo y ese ramo de flores, el director que ha planteado la estrategia perfeccionada. Horrekin esan Diego. Egun Euskal Herrian